Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizonei, haina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztialduna. Jauna, seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua. Zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk herri ezberdinak elkartu dituzu zure izena aitor dezaten. Iguzu bataioko uretan berriz jaiogeran guztiok zure fede bakarra eta zure maitasun bakarrean bizi gaitezela beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik. Egun haietan, sendatutako elbarria, oraindik Pedrori eta Joani helduta zegoela, jende guztia, harriturik, haiengana gerturatu zen laisterka, Salomonen aterpera. Pedrok hori ikusi eta honela hitz egin zion herriari. Israeldarrok, zergatik harritzen zaituzte gertatu dan honek? Zergaitik zaudete guri begira? Gizon hau gure ahalmenez edo jainko zaletasunez ibilarazi bagendu bezala. Abrahamen, Isaaken eta Jakoben jainkoak, gure arbasoen jainkoak, aintzaz bete du Jesus bere zerbitzaria. Zuek agintarien eskuetara eman eta Pilatoren aurrea ukatu zenutena. Honek askatzea erabaki zuen arren, santua eta zuzena ukatu zenuten zuek, eta hiltzailea askatzeko eskatu. Biziaren sorburua hil zenuten, baina jainkoak piztu egin du hilen artetik, gu gera horren testigu. Eta Jesusenganako sinismenari esker, haren izenak sendatu du hemen ikusten eta zuek ezagutzen duzuen gizon hau. Jesusek ematen duen sinismenak ekarri dio osasun betea, zuen guztion aurrean. Badakit senideok, ez jakinean jokatu zenutela zuek, baina baita zuen agintariek ere. Baina horrela, bete zuen jainkoak profeta guztien ahoz aurrez iragarritakoa, hau da, haren Mesiasek sufritu egin behar zuela. Bihotz berritu zaitezte beraz, eta bihurtu jainkoarengana. Pekatuak, barkatuak izan daitezen. Horrela, helduko zaizue jaunaren konsolamendu sasoia, eta berriro bialiko dizue Jesus, zuentzat izendatu zuen Mesias. Honek zeruan egon behar du, oraindik, harik eta gauza guztiak eraberritzeko sasoia jainkoak aintzinatik profeta santuen ahoz adierazitakoa heldu arte. Moisesek hain zuzen esan zuen, ni bezalako profeta sortu eraziko dizue jaunak, zuen jainkoak herritaren artetik. Entzun harek esango dizuen guztia. Profeta honi entzungo ez dio dana, bota egingo dute herritik. Eta Samuelengandik aurrera, hitz egin duten profeta guztiek iragarri dute
egun hau. Zuentzako dituzue profeten promesak, baita Jainkoak zuen arbasoekin egin zuen ituna ere. Honela, hitz egin zion eta Abrahami, zure ondorengoen bidez, lurreko herri guztiak bedeinkatuko ditut. Lehenengo zuentzat piztu du Jainkoak Jesus bere zerbitzaria, eta zuei bedeinkazio ematera bialdu du. Baldin eta zuetako bakoitza bere gaiztakerietatik aldentzen bada. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Piztu da Kriston, aleluia, guregan dago, aleluia. Jainkoak baitu gaur Kristo piztu, aleluia. Bere indarrez piztuko gaitu, aleluia, aleluia. Piztu da Kristo, aleluia. Guregan dago, aleluia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Emausko ikasleek bidean gertatutakoa kontatu zuten eta nola ogia zatitzean ezagutu zuten jauna. Horretan zihardutela, Jesus bera agertu zen ikasleen erdian eta esan zien, pakea zuei, haiek bildurrikaraz beterik mamua ikusten ari zirela uste zuten. Baina Jesusek esan zien, zergatik izutzen zerate? Zergatik sortzen zaizkizue zalantza hoiek barruan? Ikusi nire esku oinak. Ni naiz, ikutu nazazue eta begiratu, mamuak ez du ezurraragirik, eta nik bai ikusten dezuenez. Eta hau esatean, esku oinak erakutsi zizkien. Haiek ordea, haien pozetan oraindik ere ezin sinisturik eta harriturik zeuden, Jesusek esan zien, ba aldezu hemen jatekorik, arraierre pixka bat eskaini zioten. Jesusek hartu eta bere aurrean jan zuen. Gero esan zien, hauxe da, oraindik zuekin nengoela esan dizuena. Moisesen legean, profetetan eta salmoetan nitaz idatzitako guztia bete beharrekoa zela. Orduan adimena argitu zien, liburu santuak ulertzeko moduan, eta esan zien, idatzita zegoen Mesiasek sufritu egin behar zuela eta 3. egunean hilen artetik piztu, eta Jerusalemendik hasita bihotz berritzea iragarri behar zitzaiela haren izenean herri guztiei, pekatuak barkatuak izateko. Zuek zerate gauza hauen testigu, jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Egun hauetan eta Pasko 8 urrenean, hau da, egun berbera balitz bezala, Paskoa ospatzen ari geran 8 egun hauetan, 8 egunez, egun berbera ospatzen baidegu, hain zuzen ere, Jesusen piztuera da, gure begibistan daukagun errealidadea, gure fedea oinarritzen duen gertakizun historiko handi hura ospatzen degularik. Eta pixkoat ulertzeko nolakoa izan duzen piztuera, Jesusek egin nahi izan zituen halako keinu konkretu batzuk. Guk uler genezan ez bakarrik berarekin egondu ziren haiek, baizik eta esan genezake gesto batzuk Jesusek esageratu egin zituela. Evangelioetan nola baitere islatu eta guk 2000 urteren kabuan, eta munduak segitzen badu 4000 urteren kabuan ere, ulertu ahal izateko bere piztuera nolakoa izan duzen, benetakoa izan duzela. Ez zela gauza simboliko bat izan, ez zela espiritu bat agertzen zena, baizik eta Jesus berbera, bere gorputz eta ariman. Horregatik, gaurkoan,
bi keinu argi askiak. Lehenengoa, bere esku eta oinetako zuloak, hiltze zuloak erakutsi zizkien. Jesus gurutzitzatua izan zenez, halako zauriak zituen, eta erakutsi zizkien, haiek ere uler zezaten bera zela. Gurutzean hildako gorputz berbera zela haiek berriz ere bere laguna, bere maisua, bere mesias, bere salbatzailea haiekin zegoena. Ez zela mamu bat, hori argi eta garbi erakutsi nahi izan ziren Jesusek bere ikaslei eta guri ere bai. Eta horregatik erakutsi zazkien bere hiltze zulo horiek. Eta gero bigarren keinu eder bat egin zuen Jesusek, haiekin askotan egiten zuena. Badakigu Jesusek estimatzen zuela lagun arteko otordua. Lagun artean elkartzea, elkarrekin bazkalduz, elkarrekin afalduz, halako giro edarrean, amistade giroan, Jesusek biziki estimatzen zuen errealitate hori. Eta bere piztuera ondorean ere erakutsi nahi izan ziren, horregatik esan ziren, baldaukezue hemen jatekorik. Eta arrai errepuska bat eskaini zioten. Eta gustora jantzun haien artean. Modu hortan ere, haiek uler zezaten eta guk ere uler genezan, bera bizirik zegoela. Eta ez zela espiritu bat, baizik eta benetako Jesus bere gorputz eta ariman zela. Hoixe da gure fedeak adierazten duena, eta hoixe da eskatzen dioguna Jesusi. Bere piztuera erreal hori sinistuz senti dezagula, berak transmititu nahi digun itxaropena eta bizipoza. Eta gure eskariak egingo ditu gaurkoan, eta eskatuko dugu egunero bezala koronavirusa dela eta sufritzen ari diren guztien alde. Gaixorik daudelako, bakarren bat hil zaielako, galdu dutelako, maite duten horbait, lanean jota fuego ibili beharra daukatelako, eta zailtasunekin, edo ikaraz daudenak, bakarrik daudenak, beren lanpostua edo beren bizitza ekonomikoa arriskuan ikusten dutenak guzti horien alde eskatuko dugu bereziki egunero bezala. Eskatuko dugu, baita ere gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan izango dugu Asun Zestau ezkurrekoa, Bilbon hildena jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eta baita ere gure biziak ere gogoan hartuko ditugu, gaurkoan Santa Engrazia dugu, eta honek bi gauz ekartzen dazkit gogora alde batetik, aixoar bat, Engrazia Marzolek, gaurkoan kumplitzen ditu 101 urte. Hemendikan zorionak eta urte askotako izan dadila. Sasoia eta umore ona eta fedea jangoikoak mantendu dezaizkiola. Eta bestetik ere, Santa Engrazia oso berezia da, Uitzin. Han badegu ermite edar bat, Santa Engraziarena, eta Uitziarrak asko maite dutenak, eta erromeri edarra egiten dugu urtero, aurtengoan ezingo da. Eta Leitzetik ere, erasoteko baserritatik, eta bestela ere Leitzetik jende asko beti kontatu izan du da, Uitziko festa hortan, eta Larraungo beste zenbait herritatik ere bai. Santa Engraziari, hain zuzen ere, lehenengo mendeetako martiria izan duzen, Bragan, Portugalen jaio, eta Zaragozan martiri hil zutena. Eta berari eskatuko diogu, libra gaitzala, gaitz honetatik. Jangoikoaren babesa, jangoikoaren indarra, jangoikoaren argia, bere bitartez lor dezagula krisialdi hau, pandemia hau gainditu ahal izateko. En gracia Virginia gloriosa, martir santa jaunarena, gota segizu otoitzona, Jesu Kristoren esposa, gota segizu otoitzona, Jesu Kristoren esposa. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna,
zure ontasunean, pozez beterik aurkezten dizkizugun eskaintzak, eta emaiozu zure elizari zeruko laguntza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta zuzen, egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdinkariz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizude hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure eriotza dego aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena,
etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun hontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez gu tentaldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu erregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa, dan bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, una munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren. Egin dezagun otoitz. Entzun jauna, gure otoitzak eta gure salbazioko sakramentuetan parte hartzeak mundu honetako bizitzan indarra eman dezaigula eta zeruko zoriona bere bitartez lor dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztialdunak. Aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, aleluia, aleluia. Eskerrak jangoikoari, aleluia, aleluia. Eta gaurkoan ere San Migeli, bere laguntza, bere bitartekaritza eskatuko diogu. Pasko 8. ostegunean, urtero bisitatu izan ditu, Aili, Iribes, Astiz, Oderitz, Madoz, eta gero atxaldean Imotzera salto egiten du, eta Urritza, Latasa eta Goldaratz. Eta herri guztioiek kontutan hartuta, San Migeli danontzako, Euskal Herri osoantzako laguntza eskatuz, berari kantatuz, bukatuko dugu gaurko mezaire. Miguel, Miguel, Miguel gurea, gorde, gorde, Euskal Herria, Aralar mendira, igo gaitezen, Miguel ikusteaz ez gera aspertzen. Miguel, Miguel, Miguel gurea, gorde, gorde, Euskal Herria.